Bai, eta nik era irakasle bezala ikusten nuen, askotan igual klasean galdetu edo beste urte batzuetan ze hizkuntza hitz egiten dituzu, eta beti zegoen ikasleren bat, hasieran ez zuen esaten, baina gero bai nire hitzean hitz egiten da, ez dakiz hizkuntza, eta lotxarekin bezala, ez, eta igual, ikasi baute, ez dakit, adibidez, hitz egiten badu punjabera, hizkuntza gutxitu bat, eta beti denek ikasi duena da, hizkuntza handiek edo hizkuntza nazionalek edo prestigio gehiago dutenek dutela balio gehiago, bai daukate lotxa bat esateko nik hizkuntza txiki hau hitz egiten dut, baina da familiako hizkuntza txiki bat, ez du balio, ez? Eta badituzte ideia horiek askok buruan sartuta, eta igual baitarolako proiektuen, kasu honetan proiektu honen helburua bazen, pixkat mito horiek desmontatzea eta ikustea, zati teorikoan adioz, Moreno Cabrera, hainbat aipatu dituzte, erakusten dutenak argita garbi, balio instrumental bera dutela berez hizkuntza guztiek, eta gero, historiagatik edo hainbat indarrengatik, batzuk garrantzia gehiago dutela eta besteek gutxiago, eta ulertzeko baita ere zergatik ikasten dituzte ingelesa eta frantsesa eta ez beste galiziera edo katalana gertuago ditugunak, ez?